epikondilitisa da gaixotasunaren izena, baina ezagunagoa da tenislarien ukondoa izenarekin. Ba, lehengo aldiz, laneko gaixotasun moduan onartu dute garbitzaileen eta ileapaintzaileen sektorean. Hala da, Bilboko epaitegi batek eta gizarte segurantzak egin dute aitortza Comisiones Obrerasek sustatuta. Epikondilitisa lan gaixotasuntzat onartzen da hainbat ogibidetan. Arotzentzat, margolarientzat, arakinentzat, baina ez garbitzaileentzat eta ileapaintzaileentzat, orain txarte bintzat. Aitortza garrantzitsua da, orain arte mutualitateek beharginei ukatu egin dielako gaixotasun horregatik gaixo baimen hartzea eta ez dielako tratamendurik ordaindu. Eta ohiko patologia da garbitzaile eta ileapaintzaileen artean. Eskuturra behin eta berriz modu berean mugitzaren ondorioz, haustura gertatzen dira ukondoaren ezurren kanpoko aldeko tendoi eta giharretan. Asko hitz egiten da lan istripu hilgarriez, baina gutxiago lan gaixotasunez eta horiek ere ekar dezakete heriotza. Europako Batasunean esaterako lan istripu zildako bakoitzeko 18 hiltzen dira lan gaixotasunek eraginda. Aste honetan hain zuzen Hernaniko bizilagun bat hilda amiantoak eragindako biriketako minbiziaren ondorioz. Amiantoagatik aurten Euskal Herrian hildako 11. Da.